baina lan merkatua oinarriz banatuta dago sexuaren arabena, ez? Daude lan feminizatuak, lan maskulinizatuak, eta ez da kasualidadez, feminizatu daien lan guzti horiek gutxiago balio izatea, ez? Lana banatu! Lana banatu! ¡Queremos empleo! Non daude! Gure eskubideak! Aldarrikatzen duguna enplegu duina da, zerbitzu publikoak murriztu beharrean zerbitzu publikoak garatzea, prestazio duinak guztiontzat ziurtatzea. Queremos trabajar! ¡En igualdad! Queremos trabajar! ¡En igualdad! Queremos denunciar que todavía hoy, en el siglo XXI, los ingresos de las mujeres es un 23% inferior al de los hombres.